Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zugan usteon dutenen zaintzailea. Zugabe ez da ezer sendorik, ez ezer santurik. Erakus ezaiguzu zure erruki ugaria. Zu gidari eta erakusle zaitugula, lurreko ondasunak erabilditzagun, zerukoak iristeko eran. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lebitarren liburutik. Jauna honela mintzatu zitzaion Moisesi. Hauek dira jaunaren jaiak, beren garaian ospatu behar dituzuen batzar santuak. Lehenengo hilean, hilaren 14ean, ilunabarrean, jaunaren pazkoa. Hil horren 15ean, ogi hilen jaia, jaunari eskainia. Arrotu gabeko ogia jango dituzue 7 egunez. Lehenengo egunean batzarre santua egingo duzue. Ez duzue inolako lanik egingo. Erreopariak eskainiko dizkiozue jaunari 7 egunez. 7. batzarre santua egingo duzue berriro. Ez duzue inolako lanik egingo. Jauna mintzatu zitzaion Moisesi esanez. Esan Israeldarrei, nik emango dizuedan lurraldean, sartzen zeratenean, eta uzta ebakitzen duzuenean, lehenengo gari bala apaizari emango diozue. Apaizak jaunari aurkeztuko dio, zuen eskaintza onar dezan. Larunbat biharamonean egingo du apaizak aurkezpen hori. Garibalaren aurkezpena egin zenuten larunbat biharamonetik hasita, 7 aste zenbatuko dituzue, eta 7. larunbat biharamonean, hau da, 50. egunean, opari berri bat eskainiko diozue jaunari. 7. hilabeteko 10. eguna, pekatu garbitze eguna da. Batzarre santua egingo duzue, zeuron buruei gogor egingo diozue, eta jaunari erreoparia eskainiko. 7. hilabete horren 15. eguna, oihaltxa bolen jaia da, jaunari eskainia, eta 7 egun iraungo du. Lehenengo egunean batzarre santua egingo duzuen, eta ez duzue inolako lanik egingo. 7 egunez erreopariak eskainiko dizkiozue jaunari, eta 8. batzarre santua egingo duzue, eta erreopariak eskainiko jaunari. Ez duzue inolako lanik egingo. Hauek dira jaunaren jaiak, jai hauetan batzarre santuak egingo dituzuen, eta erreopariak eta eskaintzak eskainiko dizkiozue jaunari. Elkartasun opariak eta isur opariak. Egun bakoitzari dagokioneran. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztiak, egin alaitzu haren naia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesus bere herrira etorri zen eta erakusten ari zitzaien sinagogan. Denak harritzeraino. Entzuleek honela zioten, nondik ditu honek, olako jakinduria eta almenak. Hau ez alda bada, arotzaren semea, ez alda Maria honen ama. Eta honen anaiak ez aldira Santiago, Jose, Simon eta Judas. Ez aldira gure artean bizi honen arrebak. Nondik ditu beraz honek guzti hauek. Eta ezin sinistu zuten harengan. Jesusek berriz honela esan zuen. Bere herrian eta bere etxean bakarrik gutxi esten dute profeta. Eta haien sinis gogorkeriagatik ez zuenan mirari askorik egin. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusen izaera askotan aipatzen dugun errealitatea da. Oso ezinbestekoa gure erlijioan, ez gera bakarra,
maisu handi baten jarraitzaile edo pertsona jakintsu baten jarraitzaile, baizik eta Jainko semearen jarraitzaile gera, berak Jaungoiko gizon eginaren jarraitzaile. Eta horregatik Mesia salbatzailea eta horiek denak. Horregatik pentsatu behar dugu bere garaiko jendeak ere kezka berbera eukitzen zuela. Ohartzen gera, inork ez ziola ukatzen halako itzal berezi bat zeukanik. Batzuk profeta handi bat, Elias edo Euskalo Joan Bataiatzailea edo beti, baino edozein kasutan baita bere etsairik amorratuenek ere aitortzen zioten halako autoridade bat Jesusi. Baino ohartzen gera, eta azken finean oso gauza importantea da, Jesus Jainko gizon egina zela, baino benetan gizon egina, denetan gure antzekoa pekatuan izan ezik, eta gainera bere familia zeukan, bere lagun artea zeukan, bere herria, Belenen jaio zen, baino gero Nazareten hasi, eta seguru asko han ere lagunak izango zituen, hango jendek ezagutzen zuen, eta horregatik ohartzen gera, Jesus erabat gizona zela, gizakia, gu bezalakoa, gauza guztietan, esan dedan bezala, eta esaten den bezala pekatuan izan ezik. Baina gaineko gauza guztietan berdin-berdina zen. Horregatik, gertutik ezagutzen zutenek, nola baitere, ez zuen deuse berezia arkitzen, eta honek ulertzera ematen digu, Jesusek bere bizi izkutuan, eta evangelioek oso gauza gutxi esaten dizkigute, bere bizi izkutuaren inguruan, bakarra agertzen da, jaiotza, gero 12 urterekin, tenploan galdu zen une hura, eta oso gauza gutxi aipatzen dizkigute evangelioek bere aurreneko 30 urte hoien inguruan. Eta honek, gaurko evangelioak ulertzera eman dezaiguke, Jesusek ez zuela ezer berezirik egin. Bizi normala eraman zuela 30 urte kunplitu arte. Jordan ibaian Joanen bataioa hartu arte. Eta horregatik berarekin txikitandik ezagutzen zutenek, esaten zuten baino, hau Jesus da, bere aireek ezagutzen ditugu, bere gurasoak, ze gauzak egin ditun bere bizitzan, mutil normal bat izan duzen Jesus, seguru asko, ezer berezirik egin ez zuena. Ulertzen dugu, ona zela, danai laguntzen ziela, hori dena seguru asko estimatuko zutela, baino ez zuen halako miraririk, gauza harrigarririk, jakinduria berezirik seguru asko agertu, ez bada halako momentu konkretu txiki batzutan, baino ez bere bizi publikoari hasiera eman arte. Eta horregatik, txikitandik ezagutzen zuten entzago, oso zaila zen berarengan sinistea. Nondik atera du honek jakinduri hau, nondik egiten ditu gauza hauek. Eta Jesusek esan zuen bere herrian, bere etxean bakarrik, gutxi esten dute profeta. Eta horregatik esaten dugu, mirari askorik ez zuela egin. Seguru asko, antzeko beste evangeliotan agertzen zaigu, bere Galilean egoten zelaik, Nazareten bakarra gaixo gutxi batzuk sendatzen zituela. Hau da baino, gauza handiegirik egin gabe. Beren sinis gogorkeriagatik. Ohartzen gera, eta gure ikuspuntutik igual justo kontrako izan behar zena, ez, txikitandik ezagutzen zutena, hau da gure Mesias, eta guk ezagutzen dugu, baina haientzako izan, esan genezake, sinisteko oztopo bat. Guk eskatzen diogu Jesusi, halako tratu estu eduki dezagula berarekin, eta gainera, sinismen sakon bat eduki dezagula berarengan. Onar jauna, zure esku zabaletik hartuta ekarri ditugun eskaintzak. Misterio santu honek zure graziaren indarrari esker santu egin dezala, oraingo gure bizia eta eraman gaitzala betiko zorionera Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko al guztidun beti ireko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik haren eriotza ospatzen baidegu, fede biziz haren piztuera itortzen, eta itxaropen sendoz haren aintzazko etorrera itxaroten.
Horregatik santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita, Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun gure eita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zuria dezu erregetza, zuriak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna, jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna, jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emai duzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta
egin dezagun otoitz. Zeruko sakramentu hartu dugu, Jauna, zure semearen ekaldiaren betiko oroigarri, berak bere maitasun neurrigabean eman digun doai hori izan dakigula salbamenerako Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztia duna gaitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte Jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Nere ama txitlaztana ni zuretzat arnazu, lagunduta gorde beti zeruratu nazazu, lagunduta gorde beti zeruratu nazazu.